Igo naiz, erraneko monitorea, eta gaurkoan nengo dugu luzaketak 3. adinekoentzat. Bai? Batez ere, badakazuten tensioak, sorbalan, lepolean, beste dozein gorputzeko ataletan, kentzeko, bai? Orduan, ingo ditugu luzaketa orokorrak, betiken hasita, eta gero pixkanaka goikoak ere bukatuko dugu burua lepoarekin. Luzaketa bakoitza 15 segundu. Bai, orduan, alemagazute erroju bat edo bestela kontrolatzen buruz, bai? Besterik gabe hasiko gera aduktorekin, bai? Elkartu ditugu hankak. Ez balen kasu honetan agian nabetuko zute lumbaraldean tensio pixkatu orduan, hartu bestela kojin bat eta jarri gainen ipurdia. Elkartu oinak, eskuekin utxita, bai? Eta saitu bat zarete, tensio pixkan nabiteko ingeletako zonaldean, belaunak berak eramaten, bai? Horren hartu arran zela zai, eta botatzean, eta nabitzerako tensio pixka bota, eskatu poliki hautikan. Hartu barro zute arrasa barri, hartu lasai, jarraitu luzatzen, eta bota berriro, eskatu. Lasaitu, bai, igo bializ kasunetan. Bale, berre prestatenean, saietu pixka bat gehiago, belaunak hurbiltzen lurrera. Lehenengoa 15 segundutan egin dugu, baina bigarrenean, ez bale bat nahikoa 15 segundu, ez dago problemik 20 segundu irautea, bai? Bale, horrengorako jarriko gara etzan da buruz gora, bai? Apoiatu lasai bizkarra, eskapulak eta burua lurrean. Orduan, hanka bat luze eta besteak flexionatuta. Botezate hurbiltzen belauna zuen gara, bai? Eta nabitzen tensio pixka bat kuadrizen izterran aurrupalean aguantatu. Ez bale badanekoa, hurbildu bestela belauna pixka gehiago zuen gana, bularrera eta kanpo aldera ere. Hoi bakutzen arabera, Bale, jura eskatzen pixkanaka, eta errepikatuko berdina bestaldera. Izan behar du sentsazio eroso bat, luzatzen duzuten bakoitzan edozuen gorputzatarakin. Tensio hori egin nahitzen bazute, baskatu. Bale, jarritzen dugu, etzan da buruz gora. Gora, iskiotibialak, gluteoak pixka luzatzen, bai? Gora, lehenko biankak flexionatzen. Bale, eta gora ez, hoeto ikus dezazuten. Jarriko gabiz, ezkarreko oina, eskubiko belaunen gainen. Bi izterrak, beratu, bi eskuak eskuineko izterraren atzean kolokatuko ditugu, bai? Bat, nire kasuan ezkerrekoa sartuta hanken artean, eta eskubiko eskua kanpotikan. Gazeten izten, altza eskuineko oina mantendu airean, eta eskuen laguntzarekin jongo zaite ezkerreko oina edo eskuik belauna zuen gara horbiltzen. Orduan nabaitu behar dugu, kasu honetan, hanka honetan ezkerrean, izterrean zaldean edo ipurdian ere, bai? Tensio pixka bat. Gerrian ere pixka bat. Eta errepikatugu berdina bestaldera. Aldatzen. Ez bazuten abaritzen, oina ira mantenuta, pixka bat, hurbildu barko zenukete pixka gehiago oina, eta kontrako belauna zuen gana, bai? Tensio pixka nabaritu arte. Bale, jun jaizten. Jun eramaten gorputz osoa alde batera, bai? Pixkaneka, ez mareatzeko, eta altza poliki.
jarri seita berriro. Kojina, lero esan dizuen bezala, ez da derrigorrezkoa, Lonbarretan minak nahitzen bazute, lagunduko dizue tensioa askatzen. Lehenengorako bikia jongo gara luzatzen, bai? Hanka bat luze, ezkerrekoa eta eskubikoa flexionatuta. Oin hori pegatuta hankera. Jongo gara, burua makurtzen, bizkarra beribiltzen eta eskuak hurbiltzen oin hortara, bai? Bat edo bi, nahi zuten bezala, batekin behintzat. Ez bazaten izten, ez kezkatu. Hurbildu elekitagien eta nabaituko zute tensio bikian. Oinekin taloiek kanporaka erakutsita. Saltzen poliki, urruntzen eskuak, altxatzen burua, eta bizkarra beriltzen zuzen jarri arte. Bestaldera berdina. Aguantatu, tensio pixka bat nabaritzean, gehiagi balen bada askatu, Eta gogoratu etxean mugitu. Luzatu ditugu beko atal nagusienak, guain ziko gara pixkanaka goikoekin, bai? Hornakak nahi zuten bezala, luze, flexionatuta edo oinak gurutzatuta. Zue bietu postura eroso bat. Horrengoan bizkarrak jungo gara, esku bat apoiatzen ari ezkerrekoa lurrean, eta eskubikoa airean. Arrasa botatzean, jungo gara, okartzen bizkarra, eta erabaten eskuineko eskua ezkerra aldera. Saitxaldea, pixka bat, tensio pixka bat nabaritu arte. Beste esku ezkerrekoa, lurran apoiatutak agunak kasunetan, pixka flexionatu, pixka gehiago luzatu izateko. Eta goiko eskua, kasunetan eskubikoa, buruaren gainetika, ez aurretika. Gainetika. Aldatuko gu bestaldera. Eta errepikatzen dugu. Nabaitu bat dute hemen, tensio pixka bat. Eta kontuz, sorbalakin belarrera hurbildu gabe gehiegi, Poliki itzulea zereko agorera. Askatu gara zute sorbalak eta askatu lasai, edo eskua besoak. Jungo gara, besoak luzatzen. Bizkuak goraka eramaten. Eskua aurrera gutxi, hartu arnasa lasai, eta prestaten arnasa botatzen, gutezaren besoa luzatzen, Jutizateren pixka bat bularra luzatzen, hurbildu kasunetan sorbalak belarretara, kontatzen denbora, eta bukatzerakoan, jetxi poliki, flexionatzen, askatu gara zute, askatu lasai, hartu arras lasai, eta berriro, bien ez errepikatuko gu. Mugatzen. Urrengo jugo gara triceps. Besoen atzealdea luzatzen. Hartuko dugu ezkerreko eskua, buruaren zetikan eramango dugu, eta hurbiluko dugu kontrako sorbalera. Beste eskua erabiliko dugu ukondoan apoiatzeko eta barruraka tiratzeko, Poliki, barruraka sartzen, tensio pixkan nabaritu dute, zorbilda horretan. Kasunetan hori kojina erabili bestela, Lumbarretan ez bale pasate eroso, lumbarretan, zunal horretan, tensio pixkan nabaritzen bat zute.
Ez da dela berdina. Zuek bilatu behar zute, Agian, batzuentzako barruraka pixka sartzearekin, ekoa bestatzuk agian, jumazate pixka bat barrurago eramaten. Edo, pertsona bera, agian alde batean, nabaretuko zute pixka sartzearekin, tensio pixka nahi zuten. Bestatzuk igual, nahiz eta sartu barrurago agian, kostatuko zaizue gehiago nabaritzen. Jun askatzen lasai, hurrengoan, jungo gara, sorbalak, sorbalak, batez ere sorbalak luzatzen, gero juten gara luzatzen besoak eta. Orduan, abidez, eskubikoa gurutzatu eta ezkerreko eskuarekin apoiatu eutxi ukondoa, kontrako ukondoa, Zuen erritmoa lasai, jarretu kontrolatzen arrasketa, gelo eta sakona. Jun askatzen, beste aldera berdina. Kasu honetan, nagituko zute batez ere sorbalea, baina besoa ere jute zarete luzatzen, Urrengo aldean, gora, lepoaldea luzatzen, Hurbilo belarri bat hurbileko sorbaldera eta alebreko eskua gora, burura. Buruekin barruraka, esku honekin, goikoarekin, kanporaka. Eta nabaritu gara dugu lepoaldean, Kasu honetan nik ezkerreko eskua dakat buruan, nabaritu dugu eskubi aldean. Gero, bukatzerakoan, askatu eskua, lasaitu burua, egin barba zute biribilak, alde batera edo bestera, gora bera mugitu lasai, Ingo berdina bestalera. Kasu honetan lepoaldean, baina albokoan nabarituko zute. Jun askatzen. Errango dugu kokotxa goraka, Sudurra hurbilduko dugu. Hurbilduko dugu zapaira. Tensio pixka nahituko zute lepoaldean, aurrean. Pixka nahitekin aguantatu, eutxi. Ego beste behin, Urrengoan zaitu zuen bureri pixka gehiago eskatzen ere, 15 segundin berrean, 20 segundara egin izan zute. Eta, faltazizkigu beste bi lepoaldea, Lehen dugu bezala, hurbilduko dugu lehenik, belarri bat, ezkerreko belarria, ezkerreko sorbalera, gero utziko gero hortzen burua aurreraka. Alde bereko eskua gora. Kasu honetan, burua atzeraka, Eta, nabaritu berren hemen, alboan, nabaritu dugu atzealdean, eskubialdean. Burakin tirak atzeraka, burakin berriz, burakin atzeraka tiraka, eskuekin berriz aurreraka, bultzatzen. Eta beste bali ezkenekoa, utzien hortzen lehenengo alde batera eta gero aurreraka. Poliki zuen erruan. Bizkarra zuzen mantendu. Jun askatzen. Mugitu gara bat zute burua, mugitu lasai. Batera, eskatzeko, gora bera. Eta hauek izan dira luzeak eta, Orduan, honekin bukatu dugu.
Eskerrik asko eta gogoratu jarraitu etxean mugitzen.